Kaixo, Mireia Zenteno naiz. Eta, aurten zuekin egongo naiz Magala ikastetxean, zure alboan guraso eskoletan, gidari moduan. Badakigu gure seme-alaben lehen urteak oinarrizkoak direla, bai? Eta urte hauetan egiten deguna eta egiten ez deguna guraso eta hezitzaile moduan oinarrizkoa izango dela bere garapenean. Saio hauetan haurraren garapen emozionala, soziala eta kognitiboa nola konpainatu ikusiko dugu. Haurraren seinaleak interpretatzen ikasiko dugu, bere ritmoa ezagutu eta horrela bere bide lagun izateko, bai? Emozioa, autoestimua, atxikimendua, autonomia, elikadura, loa, bezalako gaiak landuko ditugu, horrela, pixka bat gai hauen inguruan ditugun kezkak partekatuz, gure beldurrak azalduz, eta, pixkanaka nire laguntzarekin eta pixka bat guztion akonpainamendu hauekin, lasaiago egoteko eta gure aurrekin disfrutatzeko, bai? Orduan, laizter ikusiko garelakoan, hemen itxarongo dizuet. Venga, laizter arte, aio!